goizeko zortziak eta jaurita mazazpi minutu gaur Euskadi Irratiko Faktoria elkarrizketaren tartean gonbidatu dugu Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusia egunon eta ongi etorri Euskadi Irratira. Euskal Herria eta Katalunia lotu ditu gure esku dago ke antolatutako ekimenak asteburuan. Baina aurrez antolatzaileek legebiltzarreko taldei eskatu zieten burujabetzaren inguruko eztabaida bizkortzeko. Iruditzen zaizu ekimenak bultzada emango diola legebiltzarrean gaiari heltzeko? Ba, nik uste dut beharko lukeela balio izan horretarako. Aspaldientan esaten ari garen bezala herri honek burujabetza behar duelako. Baina ez, nolabait afera identitario batik soilik ez, burujabetza behar dugu egunerokoan suertatzen zaizkigun arazo ezberdinei aurre egin alizateko. Burujabetza azken batean eta ez gara nekatuko esateaz, burujabetza da pensio hobeen sinonimo. Burujabetza da lan harremanak hemen erabaki alizateko eta beraz, lan harreman hobeak, duinagoak, nolabait eraiki al izatearen sinonimo. Burujabetza da azken batean herri gisa, ez? Baino baitak izateri gisa ere, parez pare ditugun erronka kolosalei nolabait, gutxieneko berme batzuekin, ez? Aurre egin al izatearen sinonimo. Zentzu horretan, ezinbestekoa zaigu, beharrezkoa zaigu. Espainiak, Frantziak, Italiak, Alemaniak, eta azken batean munduko, ez? Este herri askok eta askok duten burujabetza maila, bera, hori eskuratzea. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Eusko Alderdi Jeltzaleko eta PSE Euskadiko Ezkerrako hainbat ordezkariko hartarazi dute, agian aurre hauteskunde giro hori udazkenean sortuko dela, ez dela egokiena izango mota hauetako eztabaidei heltzeko zuela ikusten duzu? Ba, nik uste dute hemen badagoela nolabait azkenean eztabaida hau, ez? Geroratzeko aitzakia bat ez bada beste bat bilatzen saiatzen denik, ez? Berriro diot, gure ustez behintzat urgentea da. Urgentea da eztabaida horri ekitea eta urgentea da burujabetzaren berreskurapenaren bidean urrats sendoz aurrera egitea. Lehen esan dudan bezalaxe, burujabetza ez delako, ez dakit, eztabaida politikotik edo eguneroko erronketatik edo gizarte gisa, ez, ditugun beharretatik aparteko zerbait. Ez, frogatuta dago, gero eta burujabetza gehiago, orduan eta ongizate handiagoa, eta guk albait ongizate handiena nahi dugu, ez, gure herriaren tzat, eta haren nolabait langile eta herri sektoren tzat, ez. Zentzu horretan, horixe, ez du lertzen, ez, zeri ere erantzuten dion gauzak etengabe, ez, eta zehazkiz, eta bai dago etengabe nolabait geroratzeko, bueno, asmo horrek, ez, gehiago esango dut, uste dut, erratuko ginatekela, ez, baldin eta hemendik oraindik ere hauteskundetar arte, ez, geratzen den tarte, nahikoa luze horretan, ez, eztabaida elektoral edo ta kanpaina elektoral huts batean, ez, murgilduko bagina eta katramilatuko bagina, ez, berriro diot eta hausnarketa hau, azken hilabetetan mahai gainean jartzen ari gara, ez? Erronka kolosalak ditugu, parez pare. Hasi transizio energetikotik eta zaintzaren krisiari nolabait aurre egiteraino, ez? Hasi erronka demografikotik eta gero eta gehiago, ez? Areagotzen ari den dualizazioari, dualizazio sozialari erantzun tinko bat emateraino, ez? Eta erronka horiei guztiei nolabait erantzuteko behar dugu hausnarketa sakon bat, ez? Behar dugu hausnarketa estrategiko bat, ez? Behar dugu ikusi eta begiratu nola dagoen herri hau, ez? Zertan diren bere ongizate egiturak, ez? Zeintzuk diren bere ahuleziak, ez? Zeintzuk esan bezala bere erronkak eta gai izan beharko genuke hor egoeraren, ez? Diagnostiko zorrotz eta erreal eta zintzo batetik abiatuta bada erronka horiei guztiei gutxieneko berme batzuekin, ez, aurre egin alizateko moduko adostasunak, ez, eraikitzeko edo erdiesteko. Eta zergatik uste duzu atzeratzen ari dela eztabaida hau?
ba hori xe da, ez dakidana, ez, eta ulertzen ez duguna, ez dugu ulertzen, ez tabai dau aktualitateko ez tabai da bat delago, ez, ez du esagutzen, ez, munduan ezin estatu edo estaturik bere burujabetzari uko egiten dionik, ez, bataia nola bai garaikiderik edo aldarrikapen garaikiderik baldin badago hori burujabetzarena da. Orain, bueno, Ukrainiako gerra dela eta ez dela, ez, eguna joan eguna etorri, ez, entzuten ari gara, Europa bat esaterako burujabetzaren beharra hitz egiten, ez, burujabetza energetikoa, burujabetza nola baita elikadura burujabetza, eta menpekotasunak, ez, nola baita dakartzan, bueno, arrisku, ez, eta ondorio, ez, zera, ohartarazten, ez? Egunero, entzuten ditugu, bueno, Espainiare agintariak, ez? Beren burujabetza goraipatzen, eta beste behin ere horixe, ez? Burujabetzak, nola baite, bueno, duen garrantzia estrategikoa, ez? Nabarmentzen. Bada, guk kulertzen ez duguna da, zer dela eta, ez? Espainiarrentzat, edo frantsesentzat, edo berriro diot, italiar, alemaniar, edo europarentzat, berarentzat, ez? Horren, onuragarria den burujabetza hori, eta ados, gaude horretan, zer dela eta, ez, izan daitekeen, bueno, kaltegarria euskaldunentzat, edo zer dela eta, ez, ez den, nolabait esateko, bueno, ba, afera garrantzitsu bat, edo bere alakoan, ez, heldu beharko litzaiokeen afera bat euskaldunentzat, ez. Ekimena, provokazio nazkagarritzat, jo du Javier Lamban, Aragoiko presidente sozialistak, zuri ze hausnarketa ere egiten dizu, PSOEko ordizkari baten agotan, edo kasunetan idatziz irakurtzeak horrelako adierazpenak. Bueno, ba, uste dut soren baitan badirela, ez, buruzagiak lasei asko pepen egon litezkenak, ez. Bestalde, nik esango nioke, bueno, bai Lanbani, baino baita oroar soeri ere, ez, ez dagoela eskuinak, ez, gelditzerik eskuin horien, ez, azken batean errezetak, diskursoak, planteamenduak eta agendak erreproduzituta, ez, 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 eskuinei aurre egiten zaie eta nolabait eskuinaren, ez, agenda involutibo eta birzentralizatzaile horri aurre egiten zaio, hain justu Espainiar Estatuaren demokratizazioan nolabait sakonduta eta zentzu horretan Espainiar Estatuaren baitan eta unendan menpeko, ez, diren herrien autodeterminazio eskubide eta erabakitzeko eskubidea defendituta, ez? Bestelakoan, bueno, bakarren batek esango dit, ez? Zein den ba, Javier Lambanen adierazpen horien eta berriro dio, ba, PP-ko eta are Vox-eko, ez? Edo zein buruzagiren nolabait adierazpenen arteko aldea edo diferentzia. Eskozia beraldetik jarri du data, 2023ko urrian, baina Esturjonek zioen galdeketak zilegitasuna izan dezan, izan behar duela legezkoa eta konstituzionala. Aintzat hartuta, Espainiaren egungo errealitate politikoa, errealista da hori eredutzat hartzea? Ba, gaur-gaurkoz, ziurrenik ez, gaur-gaurkoz, ziurrenik ez, baina horrek ez du esan nahi, helburua horrek behar ez duenik. Esan nahi dute zalantzari gabe, askoz ere desiragarriagoa delako. Eskozia da bidea. Eskozia da bidea, Irlanda da bidea, Katalunia da bidea, Korsika da bidea, guk aspaldi honetan esaten ari gara, ez? Inor gutxi daki. Azkenerako Euskal Herriak, eta Euskal Herriak bezalaxe, Kataluniak, are Eskoziak berak ere, edo eta Irlandak, nola lortuko duten bere burujabetza, ez? Ea hori adostutako, ez, galdeketa baten bidez izango duten, edo azkenerako ba, alde bakarrez, ez, nolabait erdietxi beharko duten, ez, beren askatasuna eta beren burujabetza. Horrek gure ustez une honetan, edo eztabaida horrek zer gutxirako balio du, ez? Azken batean, batean zein bestean gauza bera delako egin beharrekoa, ez? Eta sinplea bezain zaila dena, eh? Simplea da, azken batean hemen gakoa delako albait gehiengo sozial subiranista zabalena artikulatzea, eta zaila da, biztan delako eta hori ere Katalunian ikusi dugulako, hori ez dela aski, ez? Hori ez dela aski, momentu batean hori, ez? Kasu hontan, Espainiar Estatuak, herri honen, ez? Edo Kataluniaren erabakitzeko eskubidea onartu, eta erabakitzeko eskubide hori, ba, modu, esan dezagun, adostu, ez? Baketsuan gauzatu alizateko, ez? Edo nola ere, berriro diot, guk uste dugu,
eztabaida hori egin batean, ez? Egin batean antzua dela eta indarra jarri beharra dagoela, ba indar egiten ari garen horretan, ez? Albai gehiengo sozial zabalen eraiki beharra dago, zalantzarik ez daukagulako, zalantzarik ez daukagulako bide horretatik, lehenago ezpada, geroago, bai herri honek, baina baita Kataluniak, Eskoziak eta Irlandak ere lortuko dituztela beren helburuak. Gaiz aldatuta eta lor ekonomikoari helduta, aste abiatuta espero ditugu 15 minutu bat barru langabezia datuak, baina azken aldian gurean lehen lerroan ditugu protestak eta lan gatazken ingurukoak. Gatazka puntu nagusietakoa da soldaten igoerak KPIaren araberakoa izan beharrote lukeen, eta kontra dauden diote horrek arazoak ugarituko lituzkela, bigarren itzuliko inflazioa ekarriko lukeelako. Zuk ze iritzi daukazu? Ba, nik uste dut hemen azkenean bizitzen ari garena da, bueno, errenta trasbase ikaragarri bat, ez? Ez da zerbait berria, eh? Azken hamarkadetako, ez? Bilakaera bat baizik, ez? Nagusiki, bueno, etxe bizitzaren afera dela, ez? Eta azken hamarkadetan esan bezala sekulako errenta transferentzia, ez? Ematen ari da langile eta klase sektoren edo langile eta herri, ez? Sektoren eskuetatik, ba hor, zera, multinazional eta zera elite ekonomikoetara, ez? Kapitalismo por desposesión, ez? Deitzen zaio. Eta hori da pairatzen ari garena, ez? Azken aldian horri gehitu zaio, ba hori, ez? Bizitzaren garestizearen ondoriozko nolabait, errenta transferentzia, ez? Hori delako, hemen langile eta herri sektoreak erosa ahalmena galtzen ari dira, eta zein abiaduran gainera, baina bien bitartean bakarren batzuk, eta hori Iberdrola, Petronor, eta abar batzuk, ba sekulako mozkinak, ez, izaten ari dira. Osa, mozkin obszenoak, ez. Beraz, horren aurrean, berehalako neurriak, ez, hartu behar dira. Eta berehalako neurri horien artean, ez, egon daiteke, nolabait, soldatak, ez, erosa ahalmenik, ez, galdu ez dezaten, nolabait, ahalbidetu edo bermatuko duten neurriak, ez. Baina, asko zaratago ere joan beharra dago, asko zaratago joan beharra dago, eta egiturazko neurriak hartu, sakoneko nolabait eraldaketak sustatu, ez, gerta daitekelako kasu batzuetan, herri honetan enpresa guztiak ere ez direlako berdinak, ez, eta izan daitezkelako kasuak zeintzuetan, simpleki ez den posible, ez, nolabait soldatak, KPIaren neurri berean edo maila berean igotzea, ongi, baina kasu horietan badago bestelako neurriak hartzerik, esaterako, badirelako enpresak gutxi, baina hori egiten dutenak, mozkinak edo irabaziak sozializatu eta banatu, ez, langileen artean, ala gutxienik mozkin edo irabazi horiek enpresan reinbertitu eta ez banatu, ez, orain egiten ari diren bezala, dividendoak, ez, dividendo gainera, historiako dividendori gandienak, ez, zera, Iberdrolaren kasuan, ez, noiz eta esan bezala, jendearen, gehiengoaren, ez, pobretze orokortu bat, ez, ematen ari den, ez. Orduan, guk uste dugu horixe, hor azken batean, lapurreta bat dela gertatzen ari dena, egiten ari zaizkiguna, hori onartezina dela, eta neurriak hartu behar direla. Berehalako neurriak, baino baita, nolabait, egiturazko neurriak ere, eta hor bakarren batzuk aipatuko ditut, esku hartu beharra dago energiaren merkatuan, esku hartu beharra dago, eta are, enpresa batzuk nazionalizatu, hor berriro diot, gertatzen ari dena obszenoa delako, ikaragarria delako. Horrekin batera, langileen errentak bermatu beharra dago, babestu beharra dago, eta hor igo beharra dago SMI-a, igo beharra dago SMI-a. Baina horrekin batera hartu beharra dago aipatu dudanaren moduko neurriak. Alegia, irabaziak dituzten enpresek eta askotxo dira, irabazi ikaragarriak izaten ari diren enpresak, gehiengoaren, nolabait ongizatean, eta esan bezala, ez, pobretzearen bizkar, enpresa hori behartu beharko zaie. Zera, mozkin horiek, ez, inoizko mozkinik handienak kasu batzuetan, reinbertitu ditzaten, edo bana ditzaten, ez, ez ditzaten nolabait hartu eta dividendo moduan, ez, partitu, ez. Egin beharra dago, behingoz egin ere, sakoneko reforma fiskal bat, ez, bere progresibitatea handitze aldera, gutxien gutxienik,
non baitetik astearen, hemen karana fiskala, osea, Europaren nolabait mediara, ez, urbiltze aldera, ez, eta horrekin guztiarekin batera, behingoz, ekin beharra zaie, lehen esan ditudan eta ipatu ditudan nolabait herri erronka horiei, ez, kolosanak direnak, transizio energetikoa, transizio digitala, zaintza sistema publiko baten erainkuntza, eta abar luze bat, ez. Azken aldian gero eta ozenago entzun ditugu bestalde Osakidetzaren egoerari buruzko kritikak, zuk nola ikusten duzu euskal osasun publikoa eta Jaurlaritzak dioen bezala mediku falta baldin badago nola konpon liteke? Baina Jaurlaritzak dioen bezala mediku falta baldin badago hori azken urtetan hartutako erabakien ondorio izango da, ez? Nik aurreko batean irakurri nion, bueno, PNV-ko buruzagi bat egin ez dut gogoan nor, baina esaten zuen, ez? Joga beharko liratekela ba, bestelako politikak ez, eta benetan hori ez, bueno, ba, alako arazoak ez, saiestuko dituzten politikak eta bar, eta esaten nuen, irudi luke, persona hauek ez daudela gobernuan, ez, botatzen zuen alako desideratun bat, eta nire burua izaten nion ez, baina ez azaudete gobernuan zuek. Beraz, inoren eskutan baldin badago, alako neurriak hartzea, eta nola bait, azken urte luzetako ez, politikekin amaitzea, ba, zuen eskutan dago, ez? Orduan, nik uste dut, bueno, ez bakarrik Osakidetzaren kasuan, bestelago eremua askotan ere, herri hau ez toala ondo, ez? Ez toa ondo. Herri hau, edo herri hontan, azken amarraldi luze hontan bederen, ez du jakin, ez? Etorkizuna prestatzen, ez? Eta hor bira dibide jarriko dut, energia eta elikadura. Osa, herri honen, estaldura maila, bai energiaren alorrean, bai elikadurarenean, ez da euniko amarrera iristen. Ez da euniko amarrera iristen, bestela esan da, herri honen menpekotasun maila, bi alor estrategiko horietan, euniko laro gaita marretik gorakoa da. Eta ikusten ari gara, zer nolako ondorioak dituen horrek, zer nolako egoera vulnerablean edo vulnerabilitatez, egoera batean murgiltzen duen herri hau egoera honek, ez? Eta hor, hori ez dugu, ez? Egiten jakin. Eta bi, hori gutxi balitz, herri hau ura galtzen ari da. Edo bestela esan da, aspaldi honetan, sumatzen da, herri adierazle ezberdinen aldetik, eta nolabaiteko agorpen bat, estankapendu bat, eta beherako. Gauzak ez direako egin? Gauzak ez gaudelako ondo, ez goazela ondo, errentetatik bizitzen ari garelako, eta hor, errenta horiek, aspaldi agortu zirelako. Hori bakarrik ez, bakarren batzuek elikatzen aritu direlako eta jarraitzen dutelako elikatzen, nolabait errelato do narratiba inerteak ez, euskal oasiaren akasu ez. Proiektatzen dutenak segurtasun sensazio faltsu bat ez, baina nik hiru adibide jarriko dut ez, nolabait aipatu dudan horrena. Osa, herri hau ura galtzen ari da, edo botila ez, nola baite ura galtzen ari da ez, batetik demografia, erronka demografikoa ez, proiektzio guztiek esaten dute, bueno, 10 urtetan, hemen egongo den, zera, gazteko pura izango da, duela 40 urte zegoenaren erena, eta proiektzioen arabera, bai ongizate nola baite egiturak, baina baita ezagutza egiturak ere, kolapsora joan daitezke, simpleki horregatik ez, bigarren adibide bat, enpresak. Ez gauza jakina da, ezaguna da, enpresa, herri honetan, nolabait, buke insignia, izan diren enpresa askotan, eta oro har, ez, bere egitura industrialean, deskapitalizatzen ari dela, deskapitalizatzen ari dut, sartzen ari direlako atzerriko, zera, funtsak, putre funtsak kasu askotan, eta enpresa hauek erosten ari direlako, bestela esan da, usten ari zaielako, nolabait, herri honen, zera, industriala eta produktiboa, ba, eramaten. Eta adibide paradigmatikoenak ditugu Euskaltel eta Ibermatika. Bi enpresa publiko, punteroak, nolabait, digitalizazioaren ere muan, ez? Eta nola, bueno, azkenerako, saldu dizkieten, ez? Putre funtxe batzuei, ez? Orduan, esan nahi dute, ez goaz ondo. Ez goaz ondo, eta horregatik esaten duen lehen, beste zer baino lehen behar dela egoeraren analisi zintzo bat, egoeraren analisi errealista bat, lehen bai lehen, nolabait, bueno, aurre egin diezaiegun, parez pare ditugun erronka horiei, eta bestelako, abein, norabide batean aurrera egin dezan herri honek. NATO Madrilen egindako goibileraren ondoren gastu militarra handitzeko akordioa eskatu du Pedro Sánchez Espainiako gobernu presidenteak. Zuek nola ikusten duzu
erabakia argia luke, ezker abertzaleak edo EH Bilduk, ala negoziatu litekeen kontua da? Bueno, guke oso garbi dugu, ez? Hau eta gure posizio oso finkoa da, ez? Asteko eta behin herri honek esetze esan zion natori. Eta esetze esan zion natori, ulertu zuelako, ongi ulertu ere, NATO ez dela, nolabait, bake eragile bat, ez? NATO zer baldin bada, gerra eragile bat da, ez? Eta, bueno, interes, ez? Imperialista konkretu batzuen, ez? Zerbitzurako bitarteko edo tresna bat, ez? Horrekin batera, guk uste dugu neontan, ez? Euskal Herriak eta oro har, ez? Gizarteek, langile eta herri sektoreek behar dutena da inbertitzea osasungintzan, edo behar dutena da inbertitzea hezkuntzan, eta ez ejertzitoetan, ez armamentuetan. Zeren eta zein izan daiteke ejertzitoetan eta armamentuetan nolabait inbertitzearen eta horrez indarrean den eta Ukrainiako gerrak nabarmen areagotu duen eskalada beliko eta armamentistiko horren emaitza edo ondorioa. Hode, ba, ez da, zakit zoliegia izan behar, ez? Jakiteko horrek ezer baldin badakar gerra dela, ez? Eta gerra, ezer baldin bada da, nolabait gehiengo zabalen, sozial zabalen, munduko herrien interesetatik urrun, edo justu beste muturrean, ez, kokatzen den zerbait, ez. Zentzu horretan guk uste dugu eta ontan, bueno, iruditzen zaigu, ez, ezkerrak baduela despiste maila importante bat, ez, bereziki Europan, baina uste dugu altxa beharra dagoela, ez, bakearen bandera edukidun. Bakearen bandera, zalantzari gabe, justizia sozialik gabe, herrien nolabait buruia betzalek gabe, edo autodeterminazio eskubidearen errespeturik gabe, ba, bakea beti izango delako prekarioa, ez? Baina altxa beharra dago bakearen bandera, eta altxa beharra dago desarmearen, desmilitarizazioaren nolabait bandera, ez? Gu oso kezkatuta gauzkalako gauza batek, ez? Eta da, edo bingoz eteten da, ez? Berriro diot, Ukrainiako gerraren, aitzakiaz, ez? Areagotu den eta nabarmen azkartzen ari den eskalada beliko, armamentistiko, nolabait militarista hori, edo, eskalandiko, ez? Gerra baten, eta are, ez? Gerra nuklear baten arriskua, bagero eta handiagoa izango da, simpleki esan da, ez? Gazte koordinadora sozialistako kideen eta gazte asanbladen edo txosna batzorden artean kasuan kasu liskarrak eta bar izan dira hainbat herritan oinarrian sortu biharritako beto politikoa dagoela diote mugimendu sozialistako kidek, zuk zer duzu erantzuteko? Bueno, hemen lehenik eta behin gauza bat argi utzi beharra dago, eta da, GKS-ek ez dauka inolako zerikusirik ezkerreko independentismoarekin edo ezker abertzalearekin. Izatez, talde hau sortzen da ezker abertzalearen nolabait eta ezkerreko independentismoaren, ez? Hipotesi estrategiko, historikoaren erabateko ezeztapenetik, ez? Edo uko nolabait erradikal batetik, ez? Alegia, oso gehiagoak leporatu dizuetelako eskakeoan aritzen zaretela, esaten duzuenean beraien zer ikusirik ez duzuela. Eta ez daukagu, esan nahi dute, esaten ari nahi zen moduan, asteko eta behin, talde hori, badatorrelako, ez? Eta hala, esaten du gainera publikoki, ezker abertzalearen, eta hor dar, ezkerreko independentismoaren, zera hipotesi estrategikoari, osoko emendakin bat, ez? Egitera, bigarrenik, talde horrek, etxaitzat, ezkerreko independentismo hartzen duelako, edo ezker abertzale hartzen duelako, eta ez estatuen, edo eta ez elite ekonomikoen aurka, ez darabien, zera, agresibitatea, ez, darabielako, ezker abertzalearen kontra, ez. Hori, asteko, bigarrenik, esan beharra dago, GKS-ek ez dauka arazo bat, nolabait, herri mugimenduekin, ez, edo eta ezkerreko independentismoarekin, GKS-ek dauka arazo bat mundu guztiarekin, eta arazo bat baldin badauka mundu guztiarekin da, simpleki arazoa GKS delako. GKS eta bere jarrera sektario, erreakzionario eta erasokorrak. Nolabait, herri mugimenduen gero eta espazio gehiagotatik kanpo gelditzen ari baldin bada, simpleki da, herri mugimendu horiekiko eta beren kideekiko harreman modua edo harreman eredua izan delako horixe, harreman eredu sektario bat, erreakzionario bat
eta agresibo dela sokor bat, ez? Bukatzeko, interes handia dago, ez? Eta horrek kezkatzen gaitu. Beste behin ere, alako, bueno, kaso honetan talde edo fenomeno hori baliatzekoa, ezkere, independentista igatzen saiatzeko, ez? Ez da ezkera bertzalea, ez? Bakarren batzuek, bueno, iradoki duten bezala, ez? Fenomeno hori auspotzen ari dena, eh? Berriro diot, fenomeno horrek etxaitzat dauka, ezkera bertzalea. Eta ezkerreko independentismoaren aurka ekiten ari zaio, beste inoren aurka ez dara dien, hori ez, agresibitate mailarekin, ez? Baina hemen badago, berriro diot, interes bat, fenomeno hori, nolabait, baliatzeko, erabiltzen saiatzeko, ezkerreko independentismoa igatzen saiatzeko, hor kurioski, ba bueno, ba, El Correo, ez, edo Grupo Vocento, edo Grupo Noticias, eta eragile politiko konkretu batzuk, eta GKS, ba, eskuz esku ageri dira, ez, edo agertzen dira. Nik spoiler bat, egingo dizuet, ez batzuk ez beste, ez dute lortuko. Aurki beteko dira 25 urteetak Miguel Angel Blanco baitu eta hil zuenetik, 25 urteren ondoren eta horrek ematen duen perspektibarekin, denboraren joanak ematen duen perspektibarekin, ze irakurketa edo hausnarketa egiten duzu zuk ordukoaz, gaur? Bueno, hasteko eta behin esango dut, bai, 25 urte beteko dira, hori Miguel Angel Blancoren hilketaz, bezperan beteko dira, oker ez banago, 46 urte, agurtzane arregi, ez, Jose Txaberen, bueno, bikotekidea zena, tirokatuta hil zutena, kasu hartan, bueno, galdeek edo Batallón Basko Espainole, guantxe ez dute gogoan, eta 44 bat urte egingo ditu ere, egun horretan txe, oker ez banago, ba, Joseba Barandiaran, ez, ere, bueno, aldapetan hemen Donostin tirokatuta hil zutena, ez. Zein hausnarketa? Bada, zalantzari gabe herri honek ikaragarri sufritu duela, aipatu ditudan horiek, ez, bueno, sufrimendu horren erakusgarri dira, eta bide luzea duela, ez, oraindik egiteko, ba, biktima guztien aitortzari eta erreparazioari dagokionez, ez, hor, oraindik ere eta zoritxarrez, ba, lehen mailako eta bigarren mailako biktimak, ez, ageri direlako, ez, eta, bueno, bakarren batzuek, ez, ba, aitortza instituzionalak eta are erreparazioa, ez, bueno, bermatuta, ez, dituzten artean, ba, zoritxarrez, ehunka, ez, are milaka direlako, bainolako aitortzarik eta erreparaziorik gabe segitzen dutenak, ez, eta esan bezala, bueno, zalantzari gabe elkarbizitza demokratikoak eskatzen duelako, eta herri honek, ez, merezi duelako, ba horixe, ez, biktima guztien aitortza eta erreparazioa. Blancoren omenez hainbat ekitaldi antolatu dira, horietan parte hartuko duzu, eh? Konbidatu zaituztete? Ba, parte hartu dugu, parte hartu esan nahi dute duela 5 urte oker ez banago, kasu horretan 20. Urte urrenean, ez, parte hartu genuen, ermuan, bueno, egin ziren, ez, aitortza ekitaldietan, urrutira gabe, ez, parte hartu dugu joan den astean, ermuan bertan, udaletxearen eskutik, ez, bueno, Miguel Angel Blancori buruzko esposak eta baten, ez, bueno, zabalpenaren, inaugurazioaren arira egin zen ekitaldian, baina Uztailaren 12an, ez, egitekoak diren, bueno, ekitaldi horietan ez dugu parte hartuko, ulertzen dugulako, bueno, ba, ekitaldi horren, ez, zera, ezaugarritzea beste bat dela, ez, ekitaldi horretan jakina delako, bueno, besteak beste, ez, Espainiako erregeak parte hartuko duela, baita, ez, bueno, Espainiar hori gorputz polizialen, ez, eta armatuetako, bueno, kide hainbatek eta hainbatek ere, eta zentzu horretan guk ulertzen dugulako, kasu horretan, ba, bueno, ba, ekitaldi horren helburua ez dela horren beste, ez, Miguel Angel Blanco hori nola baite aitortza ekitaldi bat egitea, ez dela horren beste, ez, bueno, elkarbizitza demokratikoaren bidean, ez, ekarpen bat egitea, ulertzen dugu, berriro diot, bueno, ekitaldi horren zentzua eta helburua beste bat dela, ez, eta zentzu horretan guk noski parte hartuko dugu, orain arte parte hartzen aritu garen bezala,
biktima guztien, ez, aitortza ekitaldietan parte hartu dugu eta parte hartzen jarraituko dugu, ez, elkarbizitza demokratikoari, ez, nolabait biktima guztien aitortza eta erreparazioaren bide horretan ekarpena egin asmo duten ekitaldi guztietan, baina ez dugu parte hartuko, ba, esaterako, ez, Espainiare erregetzari, edo Espainiare batasunari, edo Espainiako, ez, indar armatuei, ha, bueno, gorazarre, ez, egitea asmo duten ekitaldietan. Bide batez, salagarriare iruditzen zaigu, eh? Bakarren batzuk, eta kasu honetan hori, Espainiare estatuaz ari naiz, ez, herri honetako, ez, mina eta sufrimendua, bueno, baliatzen edo instrumentalizatzen saiatu nahi izatea aipatutako helburu horiekin, ez, eta salagarria iruditzen zaigu, simpleki, uste dugulako, iruditzen zaigulako, horrek ez diola, ez, ekarpenik egiten berriro diot, herri honetan horren beharrezkoa dugun, bueno, bakeari eta elkarbizitza demokratikoari. Asko luzetzen ari gara denboran, baina azken galdera bat, ustaila erdialdean egingo dugulako sortu nazio konferentzia lakuntzan, pandemiaren ondoren militanteekin egingo duzuen lehendabiziko topaketa handia izango da, berezia espero duzu alde horretatik, eta ze aurrera begirako ardatz finkatuko dira? Bai, bueno, lehen topaketa kongresua izan genuen, urtarrian bai, amaitu zen, eta hor izan genuen aukera, beste behin ere, bueno, elkar ikusteko, eta zera bertatik bertara jarduteko. Baina bai, bestela, bueno, hauxe dugu urteroko zita, bertan, bueno, joan dako, diragan dako, ez, lan urte politikoaren balantzea egiten dugu, eta urte politiko berriari begirako, bueno, erronkak finkatzen, ez. Zein erronka, bada, kongresu amaierako ere, bueno, saioan edo ekitaldian nabarmendu dituen horiek, ez? Batetik guk funtsezkoa deritzogu, ez? Bueno, zibilizazio berri baten eraikuntza, den beharra, ez? Mahai gaineratzea eta zibilizazio berri baten, ez? Eraikuntza bide hori sustatzea, ez? Ikusia dagoelako eta lehen, bueno, luze hitz egin dugu horren inguruan, ez? Noragoa zen, ez? Martxa berdinen jarraituz gero eta baldin eta ez badugun, ez? Norabide, bueno, aldaketa importante bat, sakon bat sustatzen, ez? Bigarrenik, aipatu dugu hori ere, gure ustez urrats sendoak eman beharra dago burujabetzaren berreskurapenaren bide horretan, ez? Eta hirugarrenik, eta honekin amaitzen dut, ez? Herri honek, eta gure aspaldian ari gara nabarmentzen, behar du, ez? Behar du duela 60 urte martxan jarri zenaren moduko alako herri bulkada edo nazio bulkada berri bat, ez? Herri honek aktibatu behar ditu bere energia komunitario guztiak eta gai izan beharko luke energia komunitario horiek gizarte zibil antolatuaren, ez, bulkada hori, nolabait gure bitarteko eta energia instituzionalekin lerrokatzeko, ez? Herri honek hori egin izan duenetan, nolabait lortu izan dituelako aurrerapen handienak. Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskal Herriko Faktoriara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuetan nahi duzuen arte.